Nik uste polita izan dela, ez? Erantzunkizun eta ardura puntu bat badaukala, ez? Azkenen iritzi emaile bezala jarduteak, baina uste aldi berean Gutzako Berria plaza bat ere izan dela, ez? Hasieratik eta ireki dizkigula ate asko horregoteak eta iritzia bertatik emateak. Ikusi genuen, zela domekero egindako lan luze bat edo azkenean 2 ikasturtetara zabaldua, eta genukan buruan pixka bat nolabait bildu beharra zegoela, edo ez dakit, formatu bat hemen behar zitzaiola gure ustez, ez dakit jasota gelditzeko, edo genukan pixka bat gogo hori, azken batean gaiak gaurkotasunekoak izan arren edo aste bakoitzekoak azkenean mundua ez delako aldatzen eta ardatz batzuk jarraitzen dutelako hor eta gai horietatik atera daitekelako beste irudi bat, o beste testu bat edo beste ideia bat. Orduan bildu matxo bat egitea bururatu zitzaigun. Gainera ilustrazioarekin batera bestelako lan mota bat dela gure, agian idazten dugunan ere badaukagulako pixka begi bat, pentsatuz, gero Marina edo Malenek ilustratu behar duela eta hor ere egon behar duela osotasun bat edo ez dakit, beste esan nahi bat. Egia da, justo badirela 2 disiplina oso desberdin, baina lauron artean lantzen ditugula askotan. Normalen Anetan ereak gaia pentsatzen dute eta behaiek lehenengo idazten dute idatzi behar dutena eta gero guri pasatzen dute eta guk hortikan irakurri eta ideian bat atera, ez bazaigu ezer bururatzen berriz irakurri eta gero egiten da ilustrazioa. Ni behintzat irudegile bezala saiatzen naiz testuak daukan garrantzia eta testuak duen pisua eskentzen. Horretarako beste interpretazio posible bat ateratzen da irudietan. Egia da igual, konbentzionalki ilustratzaileo gehiago jasotzen ditugula testu jaia bukatuak eta horiek ilustratzen ditugula, baina txakurgorrean saiatzen gara prozesuak pixkat desberdina izan dadin. Gure kasuan hasierako ideia beti denon artean lantzen dugu eta hortik aurrerako prozesua proiektuaren araberakoa izaten da. Nik uste, justo taldean indako lan badan eta beraiekin harreman zuzena daukaunez ere, beraiek ere nereak esatezun bezala idazten dutenen pixkat kontutan hartzen dute gero ilustrazio bat ingo dela horrekin. Eta hori nabaritzen da eta eskertzen da. Askotan edabidetan edo egunkaritan eta gaina gaur egun biziran bezala ez dena oso efimeroa dela eta oso zabaltzen da igual saretan eta zabaltzen da, baina merezizula beste patxada bat edo beste mimo bat, beste arnas bat eta hortan saiatu gehala liburuan bidez, ez? Aurretik sortutako eta askotan nahi baino erritmo biziagotan sortutako horri beste patxada bat edo ematen.